Larun kaskotik ikusten dena, nekez nezake izen da. Herri ugari, herri bakar bat, zazpi lurraldetan zenbat. Mendiak beti askatasuna, oidu aldarriz sustenga. Gailur bat zer da, ez bada pausoz, pauso egiten den xenda. Ta gisa beran gure herria, eskuz esku egiten da. Eskuz esku egiten da. Eguerdion eta mila esker gure eskuren iztenean gaur Larunera igo zareten guztioi. Larunen gaude, Lapurdi eta Nafarroa garaiaren arteko mugan. Mendi emblematikoa da hau, Euskal Herrian ikuspegi zabala eskaintzen diguna. Egun batzuetan gure herriko zazpi lurraldeak ere ikusten dira. Leku aproposa da beraz, gure konpromisoa berresteko eta lau haizeetara mezu garbi bat bidaltzeko. Garai nahasia bizi dugu. Olatu erreakzionario bat ari da astintzen mundua. Indarraren eta zapalkuntzaren logika inposatu nahi duena. Herritarren oinarrizko eskubideak murriztu nahi dituena eta gurea bezalako nazio txikiak ukatzen dituena. Testuinguru honetan, inoiz baino beharrezkoagoa da gure komunitate sena aplikatzea, eta gure naziotasuna eta gure herritarren eskubideak aldarrikatzea, babestea eta indartzea. Inoiz baino beharrezkoagoa da herri honek burujabetza tresnak eskuratzea, jauzi bat egitea. Hain zuzen ere gure nazioaren zutabea, gure hizkuntza, gure kultura, zaintzeko eta biziberritzeko, baita herritar guztien eskubide guztiak blindatzeko eta are gehiago zabaltzeko ere. Inoiz baino beharrezkoagoa da era berean Euskal Herriko zazpi lurraldeen arteko kohesioa sendotzea, komunitatea indartu behar dugulako eta ezinbestekoak direlako auzolana, lankidetza eta aniztasunetik denon onura ekar dezaketen proiektu kolektibo heltzea. Horregatik diogu Euskal Herriko lurraldeek jauzi bat egin behar dutela burujabetza osoaren bidean eta haien arteko lotura. Aukera badago, beharra badago, eta nahia badago. Horretarako ezinbestekoa da eragile politiko eta sozialen eta herritaren inplikazioa. Jauzi hori herri erronka da, nazio ikuspegiaz eta arduraz eta edozein logika elektoralistetatik kanpora egin beharrekoa. Larunen gaude, gure herriarekiko eta herritarrekiko konpromisoa berretsi nahi dugu gaur, eta 3 dei egin nahi ditu gure eskuk. Lehenik, datorren larun batean, denok Iruñera kontseiluak deitutako euskaltzaleo martxara. Herria da gorputza, hizkuntza, bihotza, esan zuen Salvadorrek. Eta gure bihotzak aktibazioa behar du. Euskarak egoera zaila du, testuinguruak ez du batere laguntzen, baina herri honek jakindua ataka okerragoetan ere euskalaria eusten. Horretarako baina, nahitaezkoa da konpromiso kolektiboa, eta horregatik larun batean denok Iruñara joango gara. Bigarrenik, uda sasoian ere atera ditzagun plazara, kalera, etxeko balkoira, gure ikurrak, Euskal Herritarrok ordezkatzen gaituzten ikurrak. Ospa ezagun bizitza, goza ezagun gure herrietako festak, eta aprobetxa dezagun garai zoragarria erakusteko gure harrotasuna. Euskal Herritarrak gara, 7 lurraldez osatutako nazio bateko seme-alabak, eta herri libre bat nahi dugu. Bien bitartean eta logika berberaz, herritu ere sustatzen jarraituko dugu datozen hilabeteetan.
Eta azkenik, gure eskuren izenean, ekimen berri bat aurkeztu nahi dugu eta bertan parte hartzeko deia egin nahi dizuegu. Hain zuzen ere, nazioa garela erakusteko, Euskal Lurralden arteko lotura sendotu behar dela esateko eta burujabetza osoaren bidean jauzi bat egin behar dugula aldarrikatzeko, urriaren 25ean 7 jauziren dantza egingo dugu aldi berean Euskal Herriko 7 hiriburuetan. Bilbon, Gasteizen, Donostian, Baionan, Donibane, Garazi, Maulen eta Iruñean ekitaldi erraldoi bana egingo dugu 7 jauzitz. Herri bat lelopean, non herritar guztiek parte hartu ahal izango duten. 7 jauziren dantza egingo dugu denok, elkarrekin eta herri gisa, nazio gisa, jauzi bat egin behar dugula irudikatuko dugu. Aurrerago xehetasunak emango ditugu, baina gorde data hau, urriaren 25ean Euskal Herriko 7 hiriburuetan 7 jauzi. Beraz, segi dezagun herria egiten, segi dezagun komunitatea egiten eta sarea josten. Konpromiso kolektiboaren bidetik, aktibazioaren bidetik, jauzi bat egingo dugu, noski, herri libre bat egingo dugu, eta bidea gainera, jauzika eta pozik egingo dugu elkarrekin. Eskerrik asko eta disfruta ezazu egunaz. Urriaren 25ean zita berri bat daukagula jakinarazi diegu gerturatu dieneiz, izan ere gure eskutik ekimen berri bat jarriko dugu martxan, esan bezala urriaren 25ean 7 jauzi egingo dugu Euskal Herriko 7 hiriburuetan eta egun primerako eguna izango da, dantza egitekoa, gure ikurrak kalera ateratzekoa eta esan moduan herritarrei gonbidapena luzatzen diegu haien hiriburutara gerturatu eta denok batera 7 jauzi dantzatzera.